baina ez baduzu aurrekorik alferrik zabiltza. Nire aitona Bohemiako kristagile ezaguna izan zen, eta 93 urte bizi izan zen. Aita ere alatsu, eta nik neukere gurako nuke ez izatea eskuetan dardararik adin hori izan arte. Ez zegoen beste sekreturik. The Harvard Museum of Natural Historyn daude gaur egun beirazko landareok, beira arasetan sartuta. Gertutik begiratuta ere, ez da bereizten beirazkoak ala benetazkoak diren. Nereari kontatu nion Harvardeko loreen miraria. Ederrak dira, baina akats bat dute, esan zidan. Ez dute usainik. Renata esnatu da, eta aurikularrak kendu ditu. Aurikularretatik opera bat entzuten da. Mozarten Figaro. Parlo d'amor vegliando, parlo d'amor sognando. All'acqua, all'ombre, ai monti, ai fiori, all'erbe, ai fonti, all'eco, all'aria, ai venti, che il suon de vani accenti portano via con sé. E se non ho chi mi oda, parlo d'amor con me. Zerbitzariak paper batzuk ari dira banatzen. Renatak ez du hartu. Niri bi agiri eman dizkidate, hainbat galderekin. Bata berdea da, bi saturako, eta bestea zuria, aduanarako.